Nazio Batuek eta bereziki UNESCOk, nolabait hizkuntza eta kulturaren munduko arduradunak, erabaki zutenean ama hizkuntza oro har denentzako baliagarria den zerbait bezala planteatu zuten, baina orduan eta gaur ere buruan edo gogoan eduki behar duguna bereziki hizkuntza gutxituak dira. Azken batean hizkuntza nagusiak ez daukate egun bereziaren beharrik egun guztiak eta gauza guztia dauzkatelako euren alde. Hizkuntza gutxitua dira beharra dutenak eta guk ere katedran egun hau urtero ospatzen dugu nolabait gizartean sensibilizazio apur bat garatzeko, jakinaren gainean egon arren ahaztu egiten zaigulako, azken batean hizkuntza gutxituak ez direla hori, gainean jartzen dugun adorno bat, baizik hainbat eta hainbat gizarte edo gizatalderentzak ezinbesteko baldintza direla euren garapena aurrera joan alizateko. Guk hori ondo dakigu, euskararen kasuan guretzako ezinbesteko baldintza da, gu gizarte bezala eta gizarte aurreratu bezala ezingo genuke ulertu euskararik gabeko Euskal Herri bat. EASO Politeknikoko irakasle batek edo irakasle talde baten ideia izan zen, aldi berean UNESCO katedrako kide ere baden norbaitena, eta ikusi genuen 17 helburu horiek denontzako jarraitu beharreko edo kontuan hartu beharreko helburua dianez bezala, helburu horiek aztertu ondoren ikusten da hizkuntza eta kultura aniztasuna ez dagoela aipatua ere, edo kultura alaola zerbait aipatzen da, baina hizkuntzak ez dira agertu ere egiten. Eta guretzak hori onartezina iruditzen zitzaigun, eta orduan UNESCO katedrak eta EASO Politeknikoarekin batera pentsatu genuen zerbait egin behar zela, hori adierazi behar zela, horren publizitatea egin behar zela, Euskal Herrian gure nabardura sartu beharraren eukala, azken batean helburu horiek denak garrantzitsuak izanik, ezinbestekoa zutelako baita ere beste helburu hori edo denentzako beharrezkoa den nabardura hori, alegia hizkuntza eta kultur aniztasun horren kontuan izatea, transversalidade bezala ere landu beharra ez da. Batetik helburuen irudikatze batzuk, hori UNESCO etxeak egindako lehiaketa baten bitartez lortutako irudia dira, ilustratzaile ezberdinek, helburu bakoitzari irudi bat ezarri dio, eta lehiaketa hortan aukeratu ziren irudiak dira erakusketa honetan agertzen direnak. Horrez aparte, guk 17 gehi bat deitu dugun erakusketa honetan, erantzi dugu nolabait gehi bat horren zentzua eta zergatik Euskal Herrian beste helburu hori edo beste nabardura edo ezaugarri hori ere landu beharra da, gaur ez da. Proiektu honetan parte hartzen hasi ginean, hasieratik esan dezagun, ze garapen iraunkorrerako 17 helburuen proposamena guk ikaslekin gelan lantzen dugu, eta proposamen horreri saiatu ginean behirak hausnarketa kritiko bat egiten, eta hortarako oinarritu ginean katedrak hizkuntzaren inguruan, hizkuntza lankidetzaren inguruan eta hizkuntzak garapenean duen paperaren inguruan dauzkan hausnarketa desberdinak hartu genitu, jaso genitu beraien ideak eta gelara pasa genitun. Eta horrela hasi ginean hori lantzen ikasleekin, ezagutu genuen 17 helburuen erakusketa, UNESCO etxeak antolatzen duen erakusketa hori, eta erabaki genuen erakusketa hori ekartzea EASO-ra, gure institutura, eta erakusketa horri hizkuntzaren panela gehitzea. Ikusten den nau, eta irudi hau ere EASO Politeknikokoak
Usandizaga institutuko ikasleen bitartez eta lehiaketa batez egindako edo sortutako irudi bat da. Enpoderamendua eta hitz potoloiek erabiltzen dira, baina egia da, gugutretzako ere askotan euskararen alde egitea da gizartea bera mobilizatzeko balio duen zerbait. Ba, beste komunitateetan horrelako zerbait gertatzen dela ikusi dugu, beraz hizkuntza ez da gainean erasten den apaingarri huts bat, baizik gizartearentzako barru-barrutik dagoen berezitasun, identitate eta nortasun iturri garrantzitsuenetako bat, ez da.